Eta hemen sofa honetan, dagoeneko, kirolari handiak baldin baditu eserita, ze esanik ez urrengoaren inguruan. Jaun Andreo, gure dator Joseba Beloki! Opa, Beloki, gabon! Beste txapedun handi bat. Joseba eta Joseba. Hortxe baitago, Beloki polemika, Zeba, Ez dakigulako zehatze demora egin duzunzuk behobian. ez da ni ere. Ni uste 22ko tarte hortan ibili nintzen. Hori bat 17 ere aipatu digute. Zegia. Jarriko herria sofan berriz ikusteko Baina- wikiren bat edo. Ez daukazu garbi, Joseba? Zuk zemat aldiz egin duzu? Irutan, uste. Irutan. Bai. Eta azkarren? Ba, ni uste toi 22an nola. Bat 22. Bai. Demora oso ona. Ze. Pozik dago. Hogeiren buelta altzoaz, ez da? Begiratu omen dute gure lankidek orain. Broma, artxikoan. Zemat? Bat 17 berrogei. Hori jartzen. Berrogei. Sorpresa. Bueno. Hemen jartzen du, bat 17 Joseba Beloki, Julenek bat 20. Dominik ez altzeu da jartzen duan, ego. Igual orain eskatzera, Juan. Zemuz? Oso ondo hemen, gure kaxa. Bueno. Betiko martxan. Bai. Kasu honetan bai, korrika aritu gara, puska batean, baina hartuko dugu tandema. Bai. Eta joango gara, lehen esan duzu lehendakariaren bila. Bai. Futbol lehendakari bakizu zeintzan, ez da? Edo, airan utziko dugu, futboleko lehendakaria, eta, bueno, tipo jatorra oso maitatua. Ari. Ari. Deitzen zioten lehendakari, klaro, futbolean. Bai, ez da Joseba, ez dautuko ez, ezta? Bai, askotan. Bai. Llorente, zuri lehendakari ez dizuten deitzen, beste gauza asko bai, baina lehendakari ez. Ez da beharrik ez. Ba, ez bada, lehendakari da bat. Bai, eta gaina, hoi, Eibarren, Alabesen, Errealan, Atletiken, osasunan falta, baino, bueno. Nahi ez ikustea, ez da? Hombre, claro. Ba, tortokero. Ariz Navarran gaude, futbol zelai hontan, zer nolako garrantzia izan zuen, hau? Ba, asko, ze, bueno, ni ja hemen bizi izan naiz txikian nintzenean ba nire gurasoekin, hemen nengoen lagunekin, futbolaz disfrutatzen, eta, bueno, gainera, ba, nik uste dut dela oso talde ona ba, formatzeko, eta asko ikasi nuen. Pasazinean, Alabesetikan, Errealatikan ere pasazinean, Eibar, Lemona, eta derrepente Kaparros agertu zen. Jolastu genuen triangular bat Barakaldon, triangular horretan oso ondo jolastu nuen. Eta esan zuen, jo, ze pena, tipo horrek ze ona den, baina eske oso nagusia da. Bueno, ja, neukan hile gutxi, eta bueno, eta zegoen Fernando Morevitan justu atzean. Eta esan zuen, ke ba, Joaquín, que hori jolastu du nire kontra, que eukiko du nire adina, edo urte bat gehiago, edo lan. No me lo puedo creer, ba. Eta, bueno, horrela jarraitu zuen, eta hurrengo urtean ja nengoen Atletiken. Niretzat oso polita izan da, ba, Atletiken nigan, ba, fijatzea ez, eta, bueno. 2009 urte hartan izan zen Sevillaren kontrako gola, baita ere finaleko gola ere, ezta? Hori da, bai, semifinal eta finalan sartu nuen gola, eta, bueno, ba, hori, bizitza aldatzen zaizu, ba, hori, futbolean. Aizka, konta jazu, zer esan nahi du hau? Geneukan hor lokalean presinkatzen jolasa hor lonjan, ez? Eta jolasten dugu pilo bat, jolasten genuen tal, eta bueno, ba zegoen John Cena tipo batek egiten duela gesto hori. Eta aber sartzen duzunean gola egin John Cenaren keinua egoan, sartzen duanean egiten du, eta jazta, bueno, eta egiten nuen, eta bueno, eta llegatu nintzen lehenengo mailara, bigarren mailara, eta orain ez dugu egingo, ez duzu egiten keinua egin, no? Egingo du keinua, eta horrela geratu zen, eta horrela egiten nuen. Gaizka hemen gaude, Ariz Navarran Gasteizen. Atletiketik etorri zinean Gasteizera, Alabesera, lehenengo mailatik bigarren mailara. Salto handi, ezta? Oferta batzuk neukan nituen lehenengo mailatik, baita bigarrenetik nituen pilo bat, eta bat zen Alabesekoa, ez? Eta, bueno, justo etorri, eta lehenengo urtean igotzen da lehenengo mailara. Giro hau ikaragarria da, behitu jendea nola dagoen, ez da inor joaten. Bai Mendizorrotzan, bai San Mamesen, zelaian zaudela, armaietan entzun, edo kantatzen zen ari tokero lehendakari, espezial izan behar. Bai, azkenean kantu hori izaten da zuri apoioa emateko, ez? Izan zen ari tokero lehendakari eta izan zen beste gauza bat, ez? Ni ez naiz izango lehendakari inoiz eta bueno. Gaizka,
Errealan, Alabesen, Eibarren, Atletiken, bat faltan. Ze juntzinen, Iruñako bide hortan eta pasa, da Zaragozan bukatu? Proiektu gustatu zitzaidan, aukera, eta bueno, aukera horre hartu nuen, eta oso gustura egon nintzen Zaragozan ere. Eta bueno, gero azkenengo urtean lesio hori ez, horregatik utzi izan behar izan nuen futbola, eta bueno, hor bukatu zen guztia, ez? Importantea da ondo zaudela, jarraitzen dezula kirola egiten, eta badakit proiektu batzu badituzula Gasteizen. Bai. Jongo gea? Bale, guazen. Erakutsi gazu. Aizka, hau da zure proiektu berria, non gaude? Pentsatu nuen, denda bat hemen irekitzea Gasteizen. Egunerokortan ere, errepresentante bezala, beste enpresa berria jarri duzu martxan, beste ilusio bat, baina hala ere, beti futbolarekin harremana duen proiektu berri bat. Futbolari moduan eta ze futbolari horiek ze behar duten eta ze egin alduzun beraiengatik, eta orduan, pentsatu nuen agentziaren montatzea, eta bueno. Fina zaude, baki kirola egiten jarraitzen dezula, eta bizikletan. Aberniz ateratzen garen bizikletan egunen batian, ezta? Nahi duzun, Gaizka, hemen dugu tandena, hau sartzen zara, ezta? Bai, noski. Eskerrik asko, Zuri. aspaldiko izateagatik, eta bakizu, izango zarela Gasteiztikan bizikletan dijoan lehenengo lehendakaria. Futbol lehendakaria, baino gutzako lehendakaria zara, bale? Eskerrik asko. Venga, guazen. Arri batxan. Bai ba. Prest. Ba! Beloki sailburu jauna, Tokero lehendakari jaunarekin tandemean eta badoaz Gasteiztik, ea geratzen zareten eta ea argazkitxoren bat bidaltzen diguzuen. De acuerdo, Beloki? Dudarik gabe. Eskerrik asko eta segi entrenatzen, Joseba!